Sonia que imita Cuba. ¡Arriba! Ditiba, recortia moduan, berandu dimigara. Eta, ez dakio nuk dauzen erremuak. Baina topada bez, bat bentzat, lau erremu daroie. Lau erremu eta parte hartze asko dauke kozinietan. Ia ez zen dize. Iztartia prez, baliza. Bale, venga! Altzala, hola barruak, itxasora. Ez, betida ez. Eta, edozein, erazaren horrian, tanok gara arduladunak, tanok. Eta horren horrian, jarrera aktibua, tanok, hazi urde jarrera aktibua. Horten be, ez da guen hartuko, inongo, erazazak justarik. Kalpedotzo, Kevinek, ia, zenbat altzala, brotaren abezen. Kevin, jarza, eta patroilanetan, Alberto, Gabikago, Jesaskoa. Eta kakota! Koitzio zeirenek, baina altzada bat ez. Zokatik! Iru! Bi altzada garaia Sofiari duertia bendetzea dizetan. Eta iru gara nire Sofiari duertia, baina Eutidoto, iru altzara, aurrera kizkirri, aurrera! Si. Bueno, arazua tokauz, teknikuak, soinuaz, pasa gortia, sortia txaren pasa. Haunek izan zirian altzada gehiago egitezena. Pasa gortia. Eta berorre, eta ongotan, ia, pasa gortia baino, altzada gehiago egitezen dezue. Lau, pasa gortia. Ia orte. Juan, agirre, arrapazailia, eta bigorren altzadia. Iba laroite izan da, atoi lagita izan da. Lau! Txara bat! Lau altzara! Bok! Zer! Baieta altzara bize! Carlosek eukibotxo eta bat! Eta bat! Ama! Txalua, hankak egin txalua, egiten dituz. Hogeita bat! Eutzi gogor! Berrogei! Hogeita bat! Egarren atzari jadu! Epa! Zuak dira gero, beti juergarako prez.
2 eta itigota bai lau txara bat dolgarren nari bon eta zigarren nari beste bat zel zazki eta eze zazki Sortia toda gente. Pedeleki. Vamos. Vamos para que cantó tu necesita de causa, eh. Amaika, está en concreto. Vale. Amar, concretari. Venga, cantó la gente. Venga, concretari. A ver si cantó la arena. Y a lo mejor también. Hasta la gente de la serie. Esta, hasta la gente de la serie. Azteko, bai, ezti dozta, ia! Aixa, azta da, eta... Ezti gozta, ezti gozta, aixa, ezti gozta! Eneko gondo txirotza bat zabari eta bi! Iru! Lau! Ezti gozo? Bai! Toz! Ezti gozo? Arrakala mermen! Jose González, patroi lanetan, eta Rafa Zailia, peio da uzirika, altzara bat. Ziriki trauki, altzara, gurea, aurki, da helenia. Eta, aurtean garrobeta guapzi, garinez. Batzuk lan, bestiak bai. Zuek jai, bai, zuek jai. Betiko martxan, atolakuntan aria gara. Eta sokiari behar duertien mondotzo. Xavier, Rafa Zailia, Imanol. Iru, lau, dos, seis, zazki, zortzi, bederatzi, amar, amaika, amabi, amairu, amalau, amabo, amasei, txale bat, txale bat, iman horreli, txale bat, bere, hogeita bat, eta bera, diagotan. Onto golpeta dauta, Imanolei. Bi altzara indizu zen, eta ongotan bebi, eta segundu asko. Amabost, amasei, amasasti, amasortzi, emerezi, hoge, bera! Oso ondo, Imanol! Gorjak, azan urtean, altzada bat, onda da bi urte, bi, bia gau. Kontu zarren duaki. Bi, berakin ja, idosan altzadak, ja. Iru, inozko gehiago. Lau.
Bilboko alternatiba honek altzarekin lau inditxize, orten da. Zimela paliza. Tiro al mundo va. Ia, Antzarra golpete me había bala. Alejandro Paz. Vicky. Iru. Eta golpe izala. Bailarau, ben dichos. Aquí la vez, ahí la toma.